Liderraren aurka partidua, Pinxeken aurkari oso gogorrak, espero zenuten horrelako berdinketa balortzea. Bai, bagenekin lehen gaurten liga irabazi zuen Pinxeke Zaragozako talde hau eta oso jokalari onak, orokorren talde oso fuertea da. Eta bagenekin partidu oso zaila izango zala, hasieran gehien bat aurrenengo minutuk klabek izan die, gehien bat atea geha eta hor pare bat gol enkajatu itxeu. Eta gero bigarrengo zaten nik uste ekipok sinistu indula. Eta gero partidua, 3-1 bukatua, bukaeran denboa 10 segundu faltan sartuko gola, baina 3-1kokien, gustua gero. Horrelakoetan, asarre handigo izango da, gola azkeneko segundotan sartzea. Bai, amorroa emate dizu, 11 segundu ez die zer, baina behaiek bai, portero jugador batea gue, eta jokaldi azkar bat indua, azkarrikutu gue, eta bigarrengo posten jokalaria bakarri zuen, da gola sartu gue. Lehen urtean, mantendu nahian ibili zineten, azkenan oso demoraldioan eginez, sailkapen nagusien erdikaletik mantendu zineten, aurten 3 partidu besterik ez dituzue jokatu, baina garepen bat, berdinketa bat eta porrota bat bakarrik ez da izan. Bai, lehen urtean kategori berria zen, aurrenengo partidutan pixka nervio, pixka taldeare bai berria genuen, da kostatzen arrankatzea, eta gero bigarrengo buelta oso txukuna egin genuen. Eta aurtengo asmoa, hasieratik lehen aurtengo hasiera txarro egin genuen hori, aurten mejoratzea. Hasieratik hobeto osoa hasi geha, lehengon kanponeia galdu genula, baina etxen behintzat etxen fuertek izan, jende etortzea eta jende bultza horrekin etxengo partiduk aurreratea bintzea. Pinxek oso aurkari gogorra da, liderra duzue zuen sailkapenean, zuentzat oso garrantzitsu izango da, beraien aurkako porrotori ez gertatu izan. Bai, egia esan, kategoriko talde indartsunetakoa beha da, bagenekin zai izango zala, eta gu hasieran pixka guztintegu, aguantatzea eta gara, baina baiek intensia gehiokin atai, eta orduan partidua matezun aurrateko zuela, baina bigarren parten baita ere baiek igual fizikoki pixka jetxilerako, guk intensia da hilo indeu da, azkenen 3-1ko berdinketa, nik uste resultua justu izan dara. Aurreko asteburuan Ebrosaleren aurka Zaragozara joan zineten, bertan izan zenuten garepen atxerakarri. Egia esan, partidua hasiera nahiko kaskarra egin genuen, batez aurreneko 10 minutu gola eta 3 galtzen hasi ginen, eta nahiz eta gero joku hauetu eta gertuatzen, markaion gertuatzeko aukera izan dare, ez genuen gure mailaiko ben eman, da azkenen porrotek ari genuen. Aste honetan egin pixka aurreko asteko sensazio txarroekin bukatu, eta nik uste gaur batez egin den bigarren partekin, etxea guztua jutoko mogun geha. Urrengo asteburuan berriz ere autobus hartzera. Bai, datorren larun baten Sigorben jolazte dugu, Castellonen, urteko bidei luzena tokatzea, eta aste guztia dugu partioa preparatzeko, eta sensazioak egin jutegan, da 3 puntek hartzeko urtziten.